Bueno, ongi etorria ematetik hasiko naiz. Enaiz protokoloan aditua eta beraz aipamenak egiten dituanen hitzez ezkiazu da hartu, ezta. Ongi etorria ona bildu zareten euskaltzaleok lagun gisa edo euskalgintzako ordezkari gisa etorritakoak euskatzen ditek hasita edota herri erakundeetako ordezkari moduan etorri zaretenok. Eusko Jaurlaritzatik, Nafarroko gobernutik, Eusko Legebiltzarretik eta Gipuzkoako Batzar Nagusietatik, Gipuzkoako Foru Aldundietik, Usurbilgo eta Andoaingo udaletxetatik. Eta beren beregi agurtu nahi ditut Eusko Ikaskuntzako arduradun eta kideak. 1975ean Usurbilen gai hartzaileak gai hau jarri zion Salvador bertsolariari. Ni naiz, bere burua definizezan, eta hau esan zuen, ez naiz izar bat, ez da ere iguzkia. Ba, ala xeni, ez naiz izarra, are gutxiago iguzkia. Eta ala ere, ona hemen zuen aurrean, ohoratua, saritua. Esaldi edo irudi ezagun bat baliatuko dut nire barrua azaltzeko. Ipotx bat naiz, erraldoien bizkar gainean igoa. 12. mendeko esaldia da, Sartreko Bernardorena, Bernardus Carnotensis, geroztik askotan errepikatu izan da, metatzen den jakintza edo zientziaren aurrera mendua azaltze aldera. Newtone berak zioen erraldoi hoiei esker ikusi zuela berak gehiago eta luzeago. Ez da nire kasua. Nik ez dut bestea baino luzeago edo hobeto ez ikusi eta ez ikusten orain. Erraldoi esker, ni ikusten auzue hobeto zuek. Bestela esan, erraldoi askori zor dio ez izar eta ez eguzki den honek zuen aurrean orain egotea. Eta hor esango nuke, nire obra zerbe baldin bada, obra kolektibo badela, hortan erabat bat nator. Abagune ederra dut hortaz eskerrak emateko. Eskerrak ematea ez da sentimentu noblea soilki. Justizia baizik nori berea, hori da zuzenbidea, hori da gizalegea. Nire bizitzako erraldoiak, ni hemen goian mantentzen autenak, asko dira. Asko. Familia, Forukoa eta Usurbilkoa. Arantzazu, Jakin, Elkar, Egunkaria, Euskaltzaindia eta beste. Ahaztu gabe, lagun eta lankideak ugari. Hildako zenbait izendatuki aipa ditzaket, Manes Errotzaintzi, Carlos Santamaria, Ricardo Arregi, Martin Ugalde, Joseba Jaka, Jose Mizumalabe, eta bizien artean hementxe zaudete asko eta asko, erraldoi asko. Ezin guztiok aipatu, eskerrak guztioi, hori bai, den-denoi. Onartuko diazute hala ere, nire jakinkide historikoak aipatu eta aupatzea, atzekalde hortan daude, izen eta guzti hoiek. Joseba, Intxausti, Jose, Azurmendi, Paulo, Agirrebaltzategi, Manolo, Pagola, gainerako jakineko lankide eta parteide guztien partez edo ordez. Eskerronez, zuokin eta nire erraldoi guztiokin banatzen dut sari hau. Martin Ugalde parkean, kulturparkean gaude, nire kultur konpromiso askoren bilgunea. 2002ko ekainean, inaugurazio itzaldia egiteko ohorea izan nuen, hementxe bertan, sortzaile ziren Lizarra Enprimategia, Euskaldunon Egunkaria eta Elkar Fundazioaren izenean. Elkarlanaren balio simbolikoa eta praktikoa du kulturparke honek niretzat. Euskalgintzaren baitan sortua, euskalgintzaren zerbitzurako. Dirutan neurtzen den irabazi asmorik gabe. Zerbitzua ematea besterik. Kulturindustriaren guneetako bat da Martin Ugalde eta euskalgintzako eta euskalkultur munduko eragile ugarik du bere kokalekua berton. Guztira 28 enpresa edo elkarte. Eta guztien artean 400tik gora langile enplegatzen dituzte, horietatik erdiak parkean bertan lan egiten dutenak. Martin Ugalderen
Martin Ugalde lagunaren izena darama ezina proposago. Eta Manuel Lekuona saria jasotzea ohore handia da niretzat itzela. Hitz egiten ari naizen leku honetatik metro gutxitara ezagutu nuen hor Manuel, hortxe Bazkardon, Eguzki Alde etxean, arregitarrekin bizizelarik. Ricardo Arregi jakinkidea bizitatzea etortzen nintzenean egon ohi ginen elkarrekin. Bai, ohore handia da niretzat Manuel Lekuonaren ondoan gaur nire izena ikustea. Uste baitut, adierazi den bezala, izanean ere badugula antzik. Euskal kulturaren azterlan eta euskera biziarazteko ahaleginean, unibertsitate eta akademietatik kanpo. Manuel Lekuona saria horregatik eskertzen diot bereziki Eusko Ikaskuntzari, konpainia honean jarri nahuelako. Eta azkenik Eusko Ikaskuntzaren saria dau. Poz handiz hartzen dudana, erakundearen izaera zientifiko kulturalagatik, euskal jakintza eta kultura ikertu, aztertu eta zabaltzeko helburuengatik, eta Euskal Herri osoan zabalduta dagoen erakundea delako. Esker ona handia bada Euskal Ikaskuntzari, eta mendeurren arrakastatxua opa diot. Nire bihotzaren barru-barrutik ateratzen zaidan sentimentua batekin burutu nahi dut nirea, eta horrekin zuek gelditzea nahiko nuke. Eskerrik asko guztioi.